Epa, kaixo, gau Sega Saturnen berezitasun jakin bati buruz hitz egingo dizuet. Hemen ikusten duzuena, 1984an Japonian atera zuten lehenengo modeloa da, grisa, eta hurrengo urtean, 1985an, Ameriketan eta Europan modelo beltz bat atera zuten. Nolabait, Mega Drive arrakastatsuaren oinorde gisa, ezta? Kontsolen belaunaldi hori 32 bitikoa izan zen, eta aro hartan paradigma aldaketa oso bat gauzatzen ari zen. Batetik, euskarri optikoek nagusitasuna bereganatu zuten, eta bestetik, 3Dko grafikoak etxeko kontsoletara hasi ziren heltzen, laster gaientasuna ere lortzeko. Segak dagoeneko euskarri optikoekin esperimentatu zuen Mega Driverako Sega CD edo Mega CD gehigarria merkaturatu zutenean. Naiz eta ez zioten etekin handirik atera. Irakurtzeko oso motela zen. Ez zeukan kopien aurkako babesik, eta gehienetan bideo batzuk edo CD kalitateko musika baino ez zizkieten gehitu jokoei. Kolore paleta eta grafikoak berdin-berdinak ziren 16 bitekoak. Sega Saturnen ostera CD-a izan zen jokoen formatu nagusia, eta ondo aprobetxatu zuten bere edukira handia, joko handiagoak, luzeagoak eta hobeak plazaratzeko. Hala eta guztiz ere, Sega Saturni arreta zer paratzen badiogu, hemen daukagu CD-ak sartzeko irakurgailua, baina beste alde honetan ze daukagu. Ara, kartutxoentzako ataka bat. Zertarako izango ote da, ezta? Lehenengo begira batean, askok uste izan zuten, kartutxoentzako ataka hau, Mega Driveko jokoekiko bateragarritasuna mantentzekoa zela. Baina, saiatzen bagara, Mega Driveko kartutxo bat sartzen, ezinezkoa da. Hor ez dago formarik. Esan du, formak desberdinak direla, ez dira sartzen. Eta ez dago bateragarritasunik izan ere. Uste dut, gauza nahiko jakina dela, Sega Saturnek ataka hau erabili zuela, RAM memoria zabaltzeko kartutxoak erabiltzeko. Baina hori zen ataka horren eginkizun bakarra, inondik inora ere. Erabilera guztiak eta orain egun dauzkagun aukera guztiak erakutsiko dizkizuet bideo honetan. Laurogeita hamargarren hamarkadaren erdian joko poligonalak gero eta ekoagoak ziren arren, eta hoien artean, adibidez, hau Sega berak garatutako Virtua Fighter seria, Saturn 2Dko grafikoetan pentsatuta diseinatu zen hasiera batean. Eta gero, horri gehitu zitzaion 3Dko prozesadore bat. Egia esan, gaur egun daukagun perspektibarekin, esan dezakegu Saturn izan zela bere aroko 2Dko makinarik onena, benetan ahalmentsua. Eta laster, arkade makinetako jokoak hasi ziren Saturnera hilaretan heltzen. Borroka jokoek, batez ere Capcomekoek, arrakasta eta kalitate handia lortu zuten Saturnen. Vampire Hunter hau bezalakoak. Joko potenteagoentzat, Segak megabateko eta 4 megako kartutxoak atera zituen. Saturnen memoria zabaltzeko, Saturnen RAM memoria zabaltzeko. Horrela, sprite edo grafiko gehiago eduki ahal izateko pantailan aldi berean. Eta berehala, joko garatzailek RAM zabaltzeko kartutxoak kontuan hartuta ekin zioten 2Dko joko ikaragarriak egiteari. Hoien artean, Metal Slug, Marvel Super Heroes, Samurai Spirits, Fatal Fury edo Street Fighter 0 hiru, adibidez. Joko zinez onak eta arkade makinetatik ateratako port onenak Saturnen egin ziren. Saturnen egon ziren horiek.
bere almen zabalduari esker. Tamalez, Japonian baino ez ziren agertu kartutxo horiek. Geroago, mende honetan, Action Replay 4M Plus bezalakoak dauzkagu, funtzioan hitzetako kartutxoak. RAM memoria ez ezik, partidak grabatu ditzatekelako, eta jokoetako trukoak sartzeko aukera ere ematen digutelako. Ikus ezagun. Action Replay sartuta, hau da berehala agertzen zaigun menua, jokoa hasteko, edozein bertsio, jokoaren edozein bertsio dela Japoniakoa, Europakoa edo Ameriketakoa. Trukoak aukeratzeko menua, hemen aukeratuko genuke zein joko den, eta hor agertuko zaizkigu truko batzuk, bai. Edo bestela, barneko memoria kudeatzeko aplikazio batzuk badauzkagu hemen, zutabe batean Saturnek berak daukan barne memoria, barruan zer dagoen, eta bestean kartutxoaren barruan ze gorde dezakegun. Eta horien artean aldaketak egiteko, kopiatzeko, ezabatzeko, eta bar. Gainera, gaur egun, Action Replay hauek pseudo-Kai Saturn deitzen den software batekin flasheatu daitezke. Eta horrela, Saturnek bideo joko ez ofizialak guk grabatutakoak eta babes kopiak ere irakurri ditzake. Hau da, adibidez, nik flasheatu dudan hauetako bat, ezta? Hau da, jatorrizkoa daukadana, eta hau markatu du jakiteko hau dela flasheatutako kartutxoa. Hau sartuz gero, grabatutako CD-ak ere irakurri daitezke, hemen, Saturnen. Esaterako, egin dezagun froga, nik grabatutako berbatin CD honekin, Dodonpachi bertsioa daukana, sartuko dugu hemen CD irakurgailuan, piztuko dugu Saturn, hor ikusten duzue Saturn pizten dela, eta oraintxe berehala pseudo Saturn Kai pantalla hau hasierako pantalla agertzen da, eta jokoa besterik gabe kargatzen da. Hor dago. Ta beraz, zein da arazoa? Ez dakit konturatu zareten, baina kartutxo hauek biak izan ere, hau da, jatorrizkoa, 4 megakoa, eta gainera hori trukoak eta sartu ditzakeena, eta bestea, flasheatu duguna, biak edukita ere, zer gertatzen da? Funtzionalitate biak, edo funtzionalitate guztiak, ezin ditugula aldi berean eduki. Bai? Esan nahi dut, edo 4 megako kartutxo bat daukazu, edo babes kopiak irakurtzen dituen kartutxo bat daukazu. Biak aldi berean ez. Orduan, zer gertatzen da, joko baten kopia baldin badaukazu, eta jokorrek eskatzen badu 4 megako kartutxo bat. Orain arteko irtenbidea izan da, hasteko, jokoa abiarazteko ausartzea, eta jokoa abiatu aurretik hau kentzea eta bestea sartzea. Eta horrela, jokoa detektatzen du 4 megako kartutxo bat dagoela. Zein da arazo hori eginda? Ataka hau puskatu daitekela. Hor dauden konexioak ondatu daitezke. Horrela behin eta berriro eginez. Eta zein da orain dela gutxiko irtenbidea daukaguna? Hasi zirela, uste du Hong Kongen hasi zirela ekoizten kartutxo batzuk, funtzionalitate hori guztiak euren barnean dauzkatenak. Hau esik dira. New All-in-One Sega Saturn kartutxo bat. Zer da hau? RAM zabaltzeko kartutxo bat,
megabatekoa zein 4 megakoa. Pseudo Saturnkain badauka bere barruan berez, gainera partidak grabatzeko ahalmena ere badauka, eta bertsio guztiak irakurri ditzakea, dira Japoniako jokoak, Ameriketakoak, babeskopiak eta guzti. Funtzionalitate horien artean, badaukagu hemen switch bat aldatzeko. Horrela ipinita, bada ez dago partidak grabatzeko ahalmena daukagu, baina ez dago RAM zabaltzeko memoriarik. Tarteko aukeran, megabateko kartutxo bat da, eta muturrekoan 4 megako kartutxo bat. Eta hemen behin sartuta, ja ez dugu zertan berriro atera. Bai? Egin behar dugun dena da, switch hori aldatzea. Eta listo. Eta orduan, horrekin ja amaituko dugu gaurko bidea, ez, beste kontu txiki batez hitz egin nahi nuelako. Eta hain zuzen ere, kartutxo horiek ez ziren bakarrik RAM memoria zabaltzeko izan. Bazegoen beste aukera bat, oso garatzaile gutxik erabili zuten beste aukera bat. RAM kartutxo horiek, ROM kartutxoak ere izan daitezke, Mega Drivekoak bezalakoak. Baina bi jokoetan, baina zen aukera hori erabili, eta hau da, aste honetan bertan, jaso dudan horietako bat. King of Fighters 95 bertsioa. Eta hemen barruan, zer zetorren, hau da Japoniako bertsioa, nola ez? Eta barruan zetorrena zen jokoa bera, bai, CD-a, King of Fighters, bere CD originala barruan, oso egoera honean, bide batez. Baina jokoa ez zegoen horrela osorik. Ez da, joko osoa ez dago CD-aren barruan. Jokoa betetzeko, jokoa osatzeko, kartutxo bat zetorren barruan, eta hau ez da RAM kartutxo bat, hemen barruan jokoaren zati batzuk ere badaude. Eta zertarko daude jokoaren zati batzuk. Jokoa ahalik eta azkarren kargatzeko. Ze gertatzen zen garai hartan, euskarri optikoak oso motelak zirela. Eta, horrela askoz azkarrago kargatzen da. Ikusiko dugu. King of Fighters 95 sartu dugu, eta oraintxe ikusiko dugu ze azkar kargatzen den. Hau da hasierako Sega pantalla, Sega Saturn, Sega. Eta oraintxe ari da kargatzen, eta listo. Segundu batean kargatu egin da. Ikusiko dugu jokoaren barruan, azkar kargatzen den ala ez, hor pertsonaia aukeratuta, kargatzen ari da, eta apur bat luzeagoa izan da, baina listo, badago. Listo. Hor ikusiko dugu ze ondo doan jokoa, ze ona den, eta beraz, erakutsi dizuedan joko honen bertsioa baliteke bertsiorik onena izatea. CD kalitatea ez ezik kartutxoen azkartasuna ere badaukalako. Bazegoen beste bertsio bat, Neo Geo CD-erako SNK konpainiaren kontsola horretarako, baina bere CD irakurgailua ikaragarri motela zen. Gauzak horrela ikusi ahal izan dugu kartutxoentzako atakak Sega Saturnen gaitasunak biderkatu zituela, eta behar bada inoiz egon den D2ko kontsola honena izateraino. Bateraki zer egon halko zen, garatzaile gehiagok ROM kartutxoak eta RAM kartutxoak erabili balituzte.